Y ahora con el Euskitze hacemos el resumen del momento, del rato que hemos pasado. Sentimentuen zirrara eta ironiaren estena, zein berezia dugun aurtengo urtarrilaren ez azkena. Sentimentuen nere agendatik ezabatuko bestena. Sentimentuen nere agendatik ezabatuko bestena. Koren ahots marrantatuak gero nere itzeitxan da. Ez dakit itzez nola esplika nere barruko estanda. Zure ondoan onartu izana ohore haundia izan da. Zure ondoan onartu izana ohore haundia izan da. Benetan une goxoak dira, baina huts batek nau mintzen. Gubiok lagun egin gintuen gero desterruan hiltzen. Imanol gure lagun kutxuna gaurri hemen falta intzen. Imanol gure lagun kutxuna gaur hemen falta intzen. Me gustaría ahora. Bravo, Euskitze. Izkutatutua hor atxaga emendo bukin. Nuna ho, Bernardo. Torría, ven, ven a saludar con nosotros, ven. Como si hubieras actuado, hombre. Venga. Él es de Astiasu. Y os tengo que decir una cosa, perdona, ¿eh? De Astiasu, cuando mi tía romana me dice, tienes que llevar el iris al molino, tienes que ir a... que va... Estaba estropeado el de Aduna, estaba estropeado. Entonces estaban arreglando, había otro molino que yo no conocía. Y mi tía me dice, tú nada, es igual, tú pon el saco de maíz, te subes encima del burro y él te llevará al molino. Y lo pones en la carretera de Astiasu. Y yo Astiasu, la palabra Astiasu le tenía un pánico, de verdad, ¿eh? No, no, de verdad, ¿eh? Le tenía pánico porque allí en el caserío dice, han cogido a uno, pa, le metió un hachazo, pum, en Astiasu. A otro, pum, lo han matado, pum, en Astiasu. Y era por donde... Pero ahora se me ha ido el miedo y la prueba, estoy aquí con Bernardo. Bueno, va a ir ya, da. Bueno, ni bakarrik en ese barco hizo el cabón de no ni zenian. Baina egi ja da, ba, esan behar dut bakarrikan Pakori buruz, ba, nik ere lehenengo aldiz bere etxeko atari, ja, oito zanda bere etxeko ezkatzi ikusi nunean. Eta hango arrakazkiak, hain nasketa berezi, ja, ze alde batetikan, hemen ikusi duzu bezala harri jasa zailia, nire lehenengo zu ba, eta harri jasotzen, bat hemen, beste harri bat ez egin nuen, dekio, alako batian, ba, Brasens eta Pako. Eta gero beste batian, ba, Bustakirekin, ez da, beti pensatu izan dut, ba, hor bakarrik, biografia bat zehola, ez? Eta Pakorena, ez? Eta gero esan behar dut baita ere, ba, egila dela, ba, ba, astuak buru oso ona dutela, eta dena taz goatzen diera, eta asteasoko bideak ere, ba, goatzen ituzela, ez?
Hirugarrena esango dut, ez bea bakarri, nik ere asteazuik beldur handia diotela. Esan behar dut baita ere, ba, ne ama, gari hartan, asteazuko maestra zara da bea, sortzez. Bueno, ni barkatu, ene burua zari naiz, baina Pakok du erru, ba, ze espaizian ez zer esan, honi buruz. Bueno, ba, bakarrik esango dut, ne ama albizturko da zan da, horren maestra bezala gote zan asteazun. Eta gero, larun batetan, albizturre jote zan. Eta iristen zenako egoten zian dandanak, bilduta, anaurrian, esan ez, ze gertatu hasi da zon, baten bat hil aldue. Bueno, oso ederra izan da, eta nik zuen sentimentu da, zait, itzaz jarriz, basan bar diot pakori mila esker, eta beti pensatzen dugu, ba, zu bezalako personak zabaldu itxen dutela, itzan mundu ba. Eta jende askori jakutsi jola, pues, jende askok ikasi du nortzen Otero gara ez duzu kantatu, baina urrungan kantatu gara duzu, eta zer nuda nortzen, eta Matxado, eta inbeste, eta uste toi, ez diote berroa da, askotan igual, esan hozik zen, baina nik ere, ba, eskarrik asko. Merci beaucoup. Ez zete zango, ez zete zango. Bueno, pues, vale, harillo, eh.